Geu be bagara itsasoa. Eta zein da zuen beharra? Ba, guria da, apurtuta datorren saria konpondu, zuluak eta konpondu, aberixak eta, batzutan, sare zatixak eta galdu itxen da bez itsasoan, segun ze hori, arek barriztu eta da gero neguan, bapora geldiri daunean, 3 hilabete geldirik, egoten dira. Eta orduan baitzen dugu, deitzen dotzauna neguko biharrak, ez? Ba, pixkat, mantenidu edo ikusi, ne, zati zaharrak kendu, barriztu pixkatxu bat neguko konponketak, ez? Udabarrian ez dagoten, temporarik, horre gauzak etxeko. Udabarrian izan behar da, apurtzen badabe, aldanik arinen konpondu eta itsasora bialdu. Momentukoa konpondu, ez da? Hori da. Behar horretan beti andraskoak ibili dira. Bai, hemen Bermion bai, danak andraskuk. Danak andraskuk. Eta eurek sarek eta trainek eta egin bere zeuek egiten izan Bai, bai, dozuez? bai, bai, gur erropie txilez, teli dakazu. Da zuk, homo bizazu modelu ez zeuk. On, por ejemplo, ekarten da beia, ein ja, praktikamente beruna eta kortxua ein barik ekarten dabe, baina beste guztiz. Baina orduan etxen genduan, etorte zirian, 50 metroko piezak. Ekarte bezet, 50 metroko piezak, ba, zabalera lako. Da gero, hartzen genduan andra bakotxak hartze bat, ba, pieza bat, beste pieza bat, beste pieza bat, eta joten ginean eiken, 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 amaitu artean. Claro, lehengo sari petxikin hau zirian, asko petxikin hau, honek itzala tira, ez? Bai. Hone ekarteko ona be atzo ibili zirian ekarten da, eta ba, kamioian ekarten dabe, eta ba, eta lehen igual, 3 gizonek lepuan, eta baina hein bai, honek, Eurek behin honek lehen edo zer ez da? etxe ben, honek andro. Hori bere asko aldatuko zan, ez da, zu hasi zinenetik eta gaur egunera, euren trainen eta sareen materialak, ez da? Bai, gu hasi ginen dana zan algodoi. Dana zan algodoi. Eta gaina zan algodoi zurixe. Da hemen Ondarrun eguan tintxaleku, maño zan, tintxate bana. Da orduan ekarten genuen, de berak emotetzan kolori marroi. Zurixak izan eran, tintxi emon biakuen gorputze hartzeko eta harixe zerreteko. Gerokoen etorri zan nailona. Etorri zan, nailona etorri zan. Eta hon da kasuz harixa, pa ikusgarrixak izenak. Da gaur da treina kasuz, arin, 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 korapilo baikuk. Zeuk esan duzu, hau ofizioa dala eta ikisi behar dala, baina hau ez da lehenengo bietan ikasten. Ez, niri neure amak etxin sukaldin erakutsi dostan. Ekarri, aposati eder batzuk, etxin erakutsi orratza batzen lehenengo. Ta, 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 orratza batzen. Da gerokun amak bai, maila erdika, maila bi, goitxi bera, eta etxin geldike, geldike, apurke, apurka. Gerokun taldin sartu ginanin, ba, eudak andereinuk erakutsi, hau holan etxen da, hau bestelan etxen da, honei holanik agarraten gako, honei bestelanik egiten gako. Holan jungaz, geldike, geldike danok alkarrei laguntzen, da gerokun ja profesional modu jarri. Gero sareginetako gauza bat ez tozu sekula ikasten. Eta zer esan gure dau ez tozula sekula ikasten? Ba, sekula ez datorrelako zulo bat bardina. Orduan beti ikasten. Beti ikasten mediku moduan, beti ikasten, beti ikasten da beti kalkulaten, beti kalkulaten. Etxera joan da beti kalkulaten, beti zoz kalkulaten. Da gero arrisku handia dauko, osea, hemen dixeri joan behar dabe, 14 gizonek, eh? Hemen dixeri joan behar dabe. Orduan ezin jozu, errore bat ezin jozu egin. Aberi handia danean, ez, ba, igual apurtu dabe, ba, ez dakit, 20 metro igual. Hori tarratadia esaten jako honek zelan inoiz jertzia betxoz igual, tra, tra, ta, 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 ba, batzutan holan apurtzen da, ez? Da hori dana gero ateraten da benian traina portura, hor izen dozu, karo, soiaz bila, hasieria ikusten dozu, ene hemen, hasieria eta zeu soiaz lotzen, ene hau ona doia, ona doia, eta gero berak niri jubilada batek esate uztan, orduan aktiba, eguan, neu ikasten eguanian, ene ban atrapaten, zelan, eta. Haserretu itxen nintzen, esate uztan, berak ingotzu berba. Itxoin pixkat. Badal, eta ez nau etxen berbarik, bai interesaten nintzen, ez nau etxen. Eta halako baten, kontuatu nintzanean zelan dan, nondik nora doian, da hori izan da. Baita ere berba egin hau. Ikusten duzu zelan etxotzen berba, ba. Eta orduan zelan izaten zan? Txalupa bakoitzak eukan bere konpontzaile kuadrilatxua edo zuek taldean egiten zenduen behar, zelan antolatuten zan beharra? Bueno, etxe bakotxin, bajurako izan da, adibidez, beti eguazen treine konpontzaileek etxe bakotxin bi ero, hiru ero, lau. Gehi aparte, emoten gentzan laguntasune beste txalopa guztiai. Baina gero danok etxe genuen geure bakotxeko lanak bukatutakon, alkarreaz, alkarrei laguntasun emon. Da ba eguazen adibidez beste batzuk, bakarrik lan hori etxe benak. De beti eguazenak, libre eguazenak. Baina danok alkarreaz. Orduan, epoka horretan, txalopa asko eguazen gu hasi ginanin, eta orduan eguazen bat taldik. Ze talde bakotxin andereño bioten diz. Bestiai lana ipintzeko, lana emoteko, eta besti paino, ba, pixka getxu hau, ulertze benak, eta biharra ipintxe benak. 13 urte hasi, da 18 urterako ja esan etxene sota patroi, patroinatzeko, zatre jefinatzeko. Jefi izan gustatzen zan, gero esatzen gaztik eta usandri, hemen esaten du, ba zaritako hori usandri. Hori da arduradune, ez da? Bai, arduradune, enkargada ba fabrikeko usaten ez, ba, bardin, bardin. Bai, zeuk organize, biharra zeuk organize, duzenak orduek eta zeuk organize dana. Ni hasi nintzen nin 47 esan diz bost usandri. Baina akabuen, ba, dandanak akaba diz da neurotu nahi. Azkaneko 6 edo 8 bet urtien, ba, neurotu nahi Zeu danak. izen zara usandre Bai, bakarra. danakaz, bai, bakarra, bai. Claro, ze orduan, grupo bakotxean zenbait egoten zinen? Uno con otro igual ongo baina 120 lagun dabe danera, eh? Eta zuek behar non indozue? Bueno, beti te beti hau lan hau izan da kanpun etxeko, eh? Kanpun etxeko lana izan da. Eta orduan txalopa asko oneran askotan egote zin, trenak, ba, igual, ba, arrain boltzan zati bat eukana premini etxeko. Orduan, batelin hartu eta juten ginen txalopa barrure. Eta orduan guk egin izan dugu txalopa barrun, moia gainin beti adibidez euski beruon, eurixe eon, hotza egon, eta gerokun negun etxen gendu zen konponketak bodega barrutan etxen gendun. Baina general, beti kanpun, moia gainin. Hementxe ontxe gazen morun. Eta humedadetzan biharrian, saria bustitxa eta humedadetzan biharrian, honako eguzkia eta azpixan ipini, karro azpixetan da, euritzan da, karro azpixetan ipinita, gau jozin bihar, halan edo holan. Eta Eguzki zein euri, ez da? Hori da. Zein haixe, zein... Da ganera lehen erropa egokirik ez, on behintzat, ba, erropa egokiago daukazu, ez, ba, Guardasolak, holanik ere eukiken genuzan guardasolak, eh? Holanik guardasola. Ona guardasola, da zaren, guardasola, honantxerik, eh? Sujeta eta guardasola, da zaren. Eta bero handiena egon. Ba, bero handixe guanin, ba, aguanten bihar, hotze guanin be bai. Ez zeukagun erroparik eta periodiku pintzen genduan, barruko partian, ba, aisia kentzeko. Gu hasi ginanin adibidez, ba, prakak orduntxe sortute banaka batzuk. Ze gu bestelanik ibiltzen genduzen leotarduk mendiko botak, lehenako mendiko botak, narrozko botak, eta gero gunaren gainetik, ba, erropi, amantala, beti ibili izan dau, amantalak arropa etxen daue beti, gorputze, eta gerokun hemendik goitzik, ba, beti asko, lan asko jertzak, eta hiru puntako mantoi. Ze lehenengo guk eduki gendun da eperdi azpi zan, elixan, belauniko parate ginen antzina eta, minbrezko horrek ote ziri, eukixe bere, eura zilak. Aixen eukitzen genuen, danok eze zatitxu bakar. Da aretxen ganian oten ginean. Lehenengo eta. Gero, bankilo bat ere joan, ba, gero engenduan, ba, bankiluak. Gero geldika, ba, gorazka, eta honekin, ez duzu pentsaten biharrian zaozenik, eh? Zentzu horretan askoz bere erosoagoa da beharra, ez da? Asko be bai, hau ez da biharra. Zeintzuk dire zuen beharrerako behar dozu esan, tresnak? Lehenengo, amantala. Amantal urdine. Zehatxik amantala. Amantal urdine izan eran, zuk treina ipintzen dozunin esku, barrun komeni gatzu zerbait inun eukitzi ikusteko. Eta gerokun artaixak eta orratza. Gerokun gantxon bat edo beste, segun nun zazen, treine eutsitzeko, baina artaixak eta orratza. Hari eder bat, eta listo. Dirua be, ba, ni lehenengo irabazi nebana 50 zentimo zan. Hori izan zan zure lehenengo soldata. Soldata. Gero pesetia. Papelezko pesetia. Orduke gu kobra izan dau beti jarri gazenin lanin, orduke. Ordun, hauxe diru hau. Larunbat eta domeketan beste diru bat. Eta orduke beti izan du bizitza guztin, ontxe erretira arte orduke. Eta beste gauza bat oso importanti eta lan honi jente askok zelanik atzein jaben. Larunbata izan, igandea izan, aste santuk izan, herriko jaixak izan, lana bara lanea, eh? Ez da, ez to nahi eta hara jun bina eta hona jun bina eta. Ez, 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 ez. Ez da liorreko haziendi morun. Ero liorreko lana morun, hau ez da. Zapatute, kalentaxute, hangute, ez, hemen ez da kalentaxuek, apurtutako, Da lana, apurtzen ez danin, etxin. Claro, momentu honetan <clears throat> Lekitxon txalupa bakarra dau. Hori da, bakarra eta saren bakarra neu, ez? Ja, osea, bestia jubilazirian, Bai. eta ofizial behintzat, aktiboan ba, da neu. No, aquí en Bermeo quedan muy poquitas rederas, no hay trabajo. Estamos un grupo de unas 5 personas. Aquí en Bermeo en realidad se reparan pocas redes, pocas redes. Es el salir del paso y hoy en día, pero yo creo que en todos los barcos, mucho trabajo de ese lo hacen los hombres. Momentu honetan Ondarrun sare konpontzailerik ez dau. Ez. Eta hemengoak zelan konpontzen dire? Ze, claro, ba, hemengo sareak eta konpondu beharra egongo da, ezta? Ba, juten di, ero horixoa, ero Getaxa eruten dabe sari. Arro, arronaz, hauxe ikasi neban, da arro eta pozik egin lana, peni moten dostana da bakar bakarrik. Gure herrixan ez gehatzi baten bat. Baina hau bukatu da eta ja ba, mentalizaminaz, hementxe amatxuko dana. Hurrengo baten zetorriko na etorkinin, ba bueno, ez dakit hau.